Uztailaren 9 aurrera Gernika Lumon, izkien etxola deritzon proiektu berria aurki daiteke herriko kaleetan zehar. Udalak, San Juan Ibarran inauguratu duen proiektua aitzindaria da, eta Euskadin aurrera eramaten den lehena. Proiektua, liburutegi ibiltari bat eskaintzean datza. Adin guztietako eta batez ere gazte zein umeen artean irakurzaletasuna eta mahai jolasak sustatzean. San Juan Ibarran burutu den inaugurazio ekitaldian izan dira besteak beste, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea eta Inigo Magunagoikoetxea, kultura zinegotzia. Proiektu berri bet, letrak eta jolasa parkean, benetan proiektu politxe, edarra, eta hau da, umiek eta gaztiek hurbiltzeko letratara, liburuetara, irakurtzeko. Ikusten badugu beran diseinua, eta benetan diseinu bizitzasun emoten den diseinua da. Eta gure dugu, Gernikako umiek eta gaztiek, etortie ona eta kalien jolasten irakurtzie. Hoy presentamos un proyecto nuevo, un proyecto innovador, bonito, atractivo, letras y juegos en el parque. Es para acercar los libros, la lectura, a los niños, a los adolescentes y a todas las personas que puedan venir aquí y jugando, leer y pasarlo bien al aire libre. Gernika Lumoko udalak jarritako izkien etxola honetan, irakurtzeko hainbat liburu aukeratu ahal izango dira. Eguneko prentza irakurtzeko aukera izango da, baita zenbait aldizkari ere. Liburutegi mugikorraren egitasmo honek, datozen 2 hilabetetan udalerriko aisialdigune eta parke guztiak bisitatuko ditu. Eta jarduera kontrolatuko duen arduradun bat izango du. Gune bakoitzean, 2 astetan egongo da. Eta ordutegiari dagokionez, goizean, 10:00 ordubietara eta arratsaldean 4:00 irekiko ditu ateak. Inigo Magunagoikoetxeak azaldu digunez. Letratxe hau hurrengo biletan auzorik auzo ibiliko da, eta ongo da goiz eta atzalde. Goizeko 10:00 berdiko orduzetara, eta atzaldeko 9:00 atzaldeko 8:00. Eta asmo da auzoz berdinetara heltzie letratxe honegaz, nun mai jolasape ongo diren, eta aprobetxeko duen izango da toki bakotzin 2 aste ongo da, etxetxo hau. Esta caseta de letras durante los próximos 2 meses va a estar en distintas ubicaciones. La intención es que en cada barrio esté una duración de 2 semanas y su horario va a ser por las mañanas de 10 a 2 y de 4 a 8. Y tanto la gente mayor como los jóvenes van a poder disponer de la oferta de libros de la biblioteca, de prensa y revistas y de juegos de mesa.